Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Amaikagarren ipuina? Nork irakurri du amaikagarrena? 3, 4, 5 bakarrik. Nik orain irakurtzen ni irakurri dut. Klaserik ez zegoela ez nintzen konturatu. Arraroa iruditzen zitzaidan jenderik ez aurkitzea, baina atea bultzatu nuen eta ireki zen. Zazerakoan konturatu nintzen dena aldatuta zegoela. Ezkerraldetik dagoen eskailera orain aurrean zegoen eta gainera estuagoa zirudien. Pixka bat kezkatuta igo nintzen eta ikusi nuen kezkatuago utzi zidan. Irekita zegoen eta begiratu nuen barrura eta ez zegoen inor. Ireki nuen 2016koa eta harrituta geratu nintzen. Klasea zegoen ia beteta. Ikasle guztiek oso aurpegi txarra zeukaten. Azala zuria, ileak nahastuak eta begiak oso irekiak. Dardaraz galdetu nion irakasleari zer pasatu zen jendeari. Irakasleak erantzun zidan ikaslea zigortuta zeudela klasean, eta zigorra betirako zela. Gero, besotik harrapatu zidan esanez. Zuk ere merezi duzu zigorra. Bat dakit milaka etxeko lanak dituzula egin gabe, eta izugarrizko karkara bota zuen. Horrela, ulertu nuen zergatik hainbeste ikasleak desagertu egin diren. Azken klaseko kuadernoa atera nuen eta hasi nintzen idazten. Niretzat orain euskaltegia ez da Zubiarte deitzen. Zonbiarte baizik. Zonbiarte baizik. Ban puntu bat gehiago edo zer? Garrena zein da? 13garrena zein da? Nork irakurri du identitate lapurketa? Hartzen duen bitartean, bai, eta konturatu zen, historia orain dela gutxi pasatzen zuela, pentsatzen zuen. Eta, historia bat zen, bere laguna Egipton zegoela, eta galduta zegoen, eta batean agertu zen gazte bat, eta lagundu zion. Baina batean identitateko karneta eta hori lapurtu zion lagunari. Eta gero, berak joan zen emasadara eta non nahi dira bueltatu altzuen Iruñara. Baina gero antzegoen eta egun batean unibertsitatetik gutun bat ailegatu ziren bere etxera. Ailegatu zitzaion. Eta zen unibertsitatean matrikulatu zuen. Eta berak ez zuen matrikulatu, orduan konturatu zuen bere identitatetik zehozer pasatu zen. Eta gero igerilekura txartela ateratzea joan zen eta rantzion jada eskatuta, inskribituta zeudela. Eta orduan konturatu zen bere Iruñan beste pertsona bat egon zen bere identitatearekin bizitzen. Eta orduan Iruñan badago bi lagun identitate batekin. Kontua. Hori da historia. Puntuzionek? Puntu bat? 14garrena zein da? 14garren ipuina da txutxurro. Neska bat bere amarekin bizi zena eta amatxo beti lantzen ari zen. Beti lanean zegoen? Bai, beti lan asko zuen ama etxerako gauzak eta besteak.
uste dut, eta beti Eloegi baino lehen bere aitak ipuin bat kontatu zituen. Kontatzen zien? Kontatzen zien, hori da. Eta egun batean kontatu zien mendie ondoan zegoen Bazuloan. Mendi. Mari. Bai, Mari bizi zela kobazulo batean. Eta kobazulo hori non zegoen? Turru erritik urruin zegoen kobazulo batean. Eta omen zuten Marik altxor bat zeukala kobazuloan. Eta beti ailanpeturik zegoela ikustean, joan zen mendira kobazulora sartzeko nahian. Eta han zegoen Marik, eta ea laguntzen nahi zuela eskatu zion, eta Katalinik baiez esan zuen, eta lagundu zuen afaria prestatzea, eta bukatu ondoren, opari bat eman zion. Marik Katalini. Eta joan zen etxera, zati batean zerabala prestatzean. Ikatza zela, baina ailegatzean konturatu zen diamante edo lako zerbait zela. Eta hortik aurrera, aberatsa bihurtu ziren, familia, eta hortik aurrera ama ez zuen lana egin behar. Eta beti eme alabakin geratu zen zaintzen. Gutxi gora bera horrela da. Ez? Ez dago puntu. Venga, amabosgarrena. Amabosgarrena. Orduan, 11garrenari 2 puntu eman nahi dizkiozu. Hemen 4 puntu jarriko dugu. Eta hemen puntu bat, puntu gehiago? Bale. Eta azkeneko ipuina, 16garrena. 16garrena. Bueno, bazenen mutiko bat zuen munduko ohe oberena. Ohea, ohe oberena, lo egiteko. Bai, eta etxean... Nahi zuen ez, bat zeukala, ez da? Bazuela, bai. Bazuela. Eta bere gurasoak eta bere nahi txikiak frogatu nahi zuten ere, eta lo egiteko bertan. Eta lotan zeuden bitartean krak, eta puskatu zen hankak, puskatu zituen hankak. Deitu zioten zurginari eta aldatu zen... Aldatu zuen hankak. Hanka edo hankak? Hankak, aldatu zituen. Eta esan ziren, mendik aurrera, ohe honetan, elefante eta guztiz lo egin dezakezu. Zuek denok eta elefante ere. Eta horrengo gauak, mutikoak konbidatu zion elefante bati hori lo egiteko. Eta, lo egin zuten denok familia osoa eta elefante. Eta zeuden bitartean, krak, eta zizkoz. Deitu zuten zurginari, aldatu zizkien hankak, eta zen, orain, elefante, familia, jirafa eta barea, balea, eta, venga, konbidatu ziren animal guztiei, eta lo egiten zuten bitartean, krrrak, eta zizkoz, eta
Eta hori, deitu ziren berriro Zurginari, eta izu. Eta, bueno, lasai. Hartu zuen zerra, moztu ziren hankak, Moztu zituen hanka guztiak, eta orain, ja, ez duzu izanen arazoak. Eta hortik aurrera, pues, ez dakit. Animalio guztiak Hankari gabe. Bueno, ba. Lau puntu. Ba, garbi dago, irabaztea 10. ipuina da. Baina orain uste dut. Baina, laugarrena, hau da, 11. ipuina eta 16. ipuina irakurri behar ditugu, eta orduan erabaki zein den 2. saria eta zein den 3. saria. Eta lehendabizikoa dago? Claro, 10. 5 puntu. Krak, krak. Klak, klak. Krak, krak edo klak, klak. Klak, klak. Baugaz fotokopia? Hori. Hau da, irakurtzeko. Nork irakurri behar du 11. Zuk irakurri duzu? Nolako puntuzia emango dira? Pues, a ber, denok, ez da puntu bat? Puntu bat edo zer? Ez, 5 puntu. 5 puntu. Eta Zurginari? 1, 2, 3, 4, 5. Hau ez da posible. Bueno, Orduan txapana. Berriro irakurri behar dugu. dute, lehenengo saria 10. ipuinari. 10. Bai. Vale. 2. saria 11. Aha. Eta 3. saria 16. Koinziditu dugu, Bai. Orduan, bere horretan utziko dugu. Bai. Bale? Oso ongi, Begira, Eta Koinziditu, Bai. Bere pasatu dizkiak. Zuzendu eta guzin, zuzenduta daude, Bai. Oso ongi. Ikasleak edo galtzagorri. Nori irakurri dute. Aian galtzagorriek, egia da. Aian galtzagorriek. Beno, orduan saria noiz emango dugu. Bueno, noiz emango ditugu 3 sari dira. Aste honetan, erosketak egin behar dira. Erosiko iturnik? Bale, gelditu ginen. Lehenengo sarian, hemengo produktuen saski bat. Bai? Pues, 34 gauza. Azten zarra. Beno, irikiko ditugu eta 16. Norena den. Hiru sagarrena. Mariano. Zariez idoi arratzaldez. Arratsaldez. Jenba lehi. Goitze sariak, hoi, ez da? Etorri nahi baldin baduzu ezuek? Sariak batera? Edo esango diogu haiei etortzeko? Zer, esan? Esan. Adibidez, deituko diet, eman. Deituko diet eta esango diet adibidez. Behar dira, ez? Noski. Bera, egileak. Edo zuk irakurri nahi dituz? Pues egileak berak. Eta batzuk paretetan jarriko ditugu. Agertzen dira laneko prozedurak, programa informatikoak, zerbitzu teknikoak eta garetan. Lehendabizi, hasiko gara pinte bat, eta, beno, keju da, adibidez, BNB, zati txik bat bakarrik ikusiko dugu, Guk beste mainguru bat egin behar dugulako. Hainbat gai ikusita, aukeratuko dugu gai bat, eta maingurua egingo du. Arestia da, hemendik taldekoa, eskutitza,
Gero ikusiko ditugu bidaiak egiteko aholku batzuk, bidaiak egiteko modu berriak ere, artikulu bat dago, zatituta eta elkarri kontatu behar diogu, beti bezala, beti egiten dugun bezala. Gramatika, konparatiboen artean, berdintasuna adierazteko, estruktura gramatikal hori egitea. Nolako egurra, alako ezpala. Eta bukatzeko, lehen hasieran aipatu dizkizuen jarraibide formalak egin behar dituzu. Horretan, datza ikasunitatean. Orduan, orain, jarri taldeka zenbat zegoen. Jarri lau taldetan eta komentatu galdera hauek. Zuretzat oporrak eta bidaiatzea sinonimoak dira? Bai, hortxe dituzu galderak. Zer nahiago duzu, zeure kabuz ibili ala bidaia antolatuak? Zetrik mailo daukazu diru gehiegi ez gastatzeko. Eta zein toki ezagutu nahiko zenuke eta zein saihestuko zenuke. Inolaz ere joango ezinatuen toki hori ezin den. Bai, nik oporrak egin pentsatzen ari zinen, bai, eta ez da orain niretzat bai, orain dela 10 urtez. Baizik eta gana ustea. Zuri normalea. Segurazki, zer da, lana ustea. Pero ya... Bidaiari ez gastatzeko hotel batera joan beste joan eta orain ez baduzu bidaiatzen dirudi ez duzu oporrak. Ezta? Pizkat konsumoarekin lotuta dago. Pizka bat nahiko. Pizkat edo tarte handi bat, ezta? Orduan Betu guzti dugu? Orduan, asteburuan berak egiten dute. Ala inor. Etxeko lan. Bidaiatzen ditzen duen. Abai. Hori bai, bidaiatzea. Eta egon zinetzu zure jarri? Zure kabuz? Ezagutu nahiko zenuke eta saietuko. bueno, hainbeste ateratzen hobe dute joan eta gero ja lekuan zaudenean gustatzen zait informazioa bildu eta gero kabuz antolatu. Alokatzen dut auto bat, eta horrekin egunak antolatu, ez guztiak, baina, ikusteko gauzaren arabera, egun antolatu auto batek, eta bihar zonalde hauetan, beste egunetan, beste zonaldera eta baina. Gure kabuz. Ja, badago gauzak egiteko, agian zailagoa da egiteko zure kabuz. Ez dakite. Eta gero trekking bat egin nahi duzu. Ez dakit zer gauza ikusi nahi duzu. Ezagun batekin edo gide batekin.
batzaude ez dakit leku batean eta isla batzu ikusi nahi duzu. Orduan oso komplikatua da zure kabuz hartzea gauzak zerretzen. Orduan, han bertan, agentzia batean, holako gauza txikia egiteko leku berberan, orduan, igual bai antolatuko. Hartzen dituzte horretik, eramaten dituzte ez dakit nora, altzaude, ikusten duzu gauza, baina gaztela gure kabuz. Eta ikusi zer ikusi nahi dugun, eta gero ikusi. Eta gero nire eskarmentua da, dira, ez hainbeste. Batzuk, bai, berezi dute. Baina beste batzuk, bakarrik dirua jasotzeko besterik. Agentziak eta eskarmentua da, zu zen. Gero komentatuko duzu haber zertaz kejatzen den Joseba Goizarri, zein diren bere argumenturik pitzutxoenak eta pentsatu ja arrazoirik daukan eta baldin badauka edo ez badauka zer da. Bai? Egia moduan edo modu hobean ateratzen delako. Geroz eta gehiago dira munduan barrena bidaiatzeko proposamen berritzaile hauek, formula berri hauek, eta formula berri hauek ez dituzte oso gustoko hoteletako nagusiek, adibidez, erabateko konpetentzia desleiala dela pentsatzen dutelako. Hori seguruz hitz egin behar dugu, ez dakit sekula erabili duzuen horrelako sistemaren bat, baina gurekin da Joseba Goiriboltzarri. Bai, arratsaldeon. Arratsaldeon, Destino Bilbao, ez? Bilboko 2 eta 5 izarren arteko hotelen elkartea. Bai. Horko ordezkaria zarazu. Bai. Zenit hotelean... Zenit Bilbao hotelean zuzendaria naiz. Zuzendaria zarazu. Eta gaur egun oso joeran jartzen ari diren mundu osoko etxeak errentan hartzeko edo trukatzeko sareko toki hauek ez dituzu oso gustoko edo eskaera zehatz batekin ari zarete. Bai, guk azken aldi honetan eskatu izan duguna Eusko Jaurlaritza da lege baten pean jartzea web orrialde hau eta etxebizitza hauek. Gure ustetan gaur egun argi dago ez daukatela inolako erregulaziorik eta horren eske gabiltza eta horren eske gabiltza. Home Days, Airbnb, hori gaztek seguru, Bedikasa, Housetrip, era guztietakoak dira, atari asko, batzuk seguruagoak eta beste batzuk ezain seguruak, baina etxe bat alokatu eta hotela baino merkeago ateratzen da. Hori, kompetentzia hori, zuek Bilbon, zure kasuan, asko antzeman duzuen? Bueno, lehen gota behin, bakarrik puntualizazio bat. Segurak guztiak ez dire, segurak ez da bat ere ez, hortan datza arazoa. Gure esan azkenean, erregularizaziorik gabe daude, eta orduan segurtasuna ez dago. Orduan norbaitek horartzen badu etxe bizitza bat, ez daki zertan edo zer aurkituko duen. Eta gainera, esperientzia txarra badauka, gero ere nora jun daiteke kesu egitera, ez daki ere nora jun daiteken, ez da? Hoteletan ez da hori gertatzen. Guere jeitxiera bat izan degula, eta orduan guk noski ikusten dugu alokamendu hauek, gure kompetentzia bezala, noski. Geroz eta gehiago zabaltzen ari dira, herrialde batzuetan, adibidez New Yorken epaile batek gainera eskua sartu du, eta honelako atari bati izan dio, alto, 29 egunetik gorako egonaldirik ezin duzue saldu, eta bestela itxi beharko duzue, hori baino gutxiagokoak bai, ez dakit zergatik dagoen diferentzia hori? Ez, arazoa da, han Nueva Yorken jarri dutela erregularizazio bat, guk eskatzen duguna. Gero, erregularizazio horretan edo lege baten barruan sartzen badu zer jarri nahi dozun, hori ja diskutuko genuke. Nire ustez garrantzitsuago da, adibidez, pertsona batek 11 edo 20 etxe bizitza ukitza hor alokamenduan, ez da? Hori ikusten da negozio bat egiten ari dela pertsona berdina. Adibidez, hori ere Nueva Yorken erregularatu dute. Pertsona batik ezin ditu, adibidez, 100 etxe bizitza ukit. Guret esan hasi. Ederki, orain zuen txanda. Orain zuek rol joko bat, rolak hartu behar dituzue, bai?
Saio hau Nafarroako Gobernuak diruz lagundu du.